Hondarribiako etxean gordetako 700 baldanetatik 153 aukeratu zituzten erakusketarako. Hoietatik erdiak baino gehiago inoiz erakutsi gabekoak dira. Adibide gisa, gurutze bidea irudikatuz Argentinan zegoenean egindako 14 margolan hauek edota Aratazurako prestatutako beste aukera hauek. Ikusi gabekoen artean oso ezagunak ere badaude, seriek kosmogonikoa esaterako, baina aldamenean hoiek gauzatzeko gau batean burututako eta erakutsi gabeko marrazkiak ikus litezke. Erakutsi gabekoak baita ere bere etxe ataritik jasotako lan zirkularraren adibide eder hauek. Lan intimoen artean intimoenak bere emazteari eskainitako margoak, Flores para María Isabel izeneko hau izaterako 2011ko San Valentin egunerako egin zituen bazterretxeak. Erakusketan Operación H eta Malur filmak ikusgai daude, baita biok altzari dendarako bazterretxeak egindako proposamenen maketak, eta baita hemengo zein kanpoko obra publikoaren irudiak ere. Juan Pablo Zabalaren bideolanekin osatzen da erakusketa, eta amaitu zeramikazko plater hauekin artistak hil aurretik agindu eta ondoren amaitutakoekin.